Bueno, Gabonen movida honekin jarraitzeko, igual Edurneren sekzioari emango diogu. Emango ditut urteko lehenengo albisteak, batzuk zaharrak eta horrela, osea, dira, albisteak ez berriak. Uh-huh. Zaharrak. Garo zaharrak. Adibidez, AP bat eta AP sortzi oraindik ez dituzte liberatu. Honek izorratzeit, albiste bat izan daiteke. Bai, zorratzen du. Asko hiltzen zara zu hor. Asko hiltzen ez ni hor EAN barna. Eta gero paseoak Iparraldean eta Nafarroan. Baina horrez dago karatera. Orondo, tio, orondo, orondo. Bueno, zer gehiago. Pasaen urtean... Billie Eilish armairutik atera zen, nahi gabe. Egia da. Ah, nahi gabe gainera. Atera zuten, bai. Atera zauen periodista margoiero batek. Bai. Bai, egon zen red carpeto edo alfombra gorri batean, emitiko kazetariak galderak egiten ezak izer, eta orduan behaz izen hitz egiten, eta pixkat bere burua agerian jarri zuen bezala, eta orduan tipoak edo tipak ezakite kazetari galdetu zion, armairutik ateratzen ari zara, eta tipak homo, ah, bueno, igual bai, ez dakit, osea, nik beti pentsatu izan dut, osea, nire movidak egite ditut, beti pentsatu izan dut jende guztiak jakin duela ni neskekin ibiltzen naizela, ez dakit zer. Eta orduan, como que de repente, bilakatu zen, ateraldi publiko bat, bera superlotxatuta, baino oso paso egiten dela movida, osea, da pixka bat oso siglo XX, no? Hogeigarren mendeko kontua armaiutik ateratzen. Eta hor, berari harrapatu zion pixka, como, ah, bueno, pues bai, agian bai. Ez que hor dau... Benetako arazua, jendiak jarraitzen zauela Billie Eilish eta fingitzen zauela sala fana eta pentsatzen zauen heterosexuala sala. En plan, bakarrik begiratu biozu tipa hori. Ez zara fana errealki hori uste baldin badoz. Ez duzu ezagutzen, Billie. Dai, nire lagun mina da, bai. Hori da, zure pixukidea izan zen, Iparraldean. Doni banen ezagutu ginen elkar, bai. Doni banen arazin, bai, Eilish, guk ere ezagutzen dugu. Eilisha. Bere ama Eilisha bet. Muxu bat emendik. Apa, Billie, zer gehiago. Nerea Ibarzabalek Bizkaiko txapela irabazi zuen. Bai, bai. Albiste superberria. Esango dugu ala ere, aupa, aizan txauste. Hori da. Eta programa hau da bertsuari buruz, hori esango dugu baitere. Baita ere. Baina, bueno, albiste nazional bat da. Albiste nazionala, bai. Gloria Estefanek, zela ikono queer bat, dauka Jesukristoren banderola handia Israelekoa bere Instagramean, eta geratzen dutzen xokeatuta, oza, Israel babesten du. Nik botatzen dut ala albistea. Ez jarraitu izan. Ez dut jarraitzen, baina eske kontua da, a ber, beti da berdina. Nik deskubritu nuen tipa bat perkusionista jotzen zuela de puta madre eta esan nuen, zein da tipa hau? Eta deitzen da, orain ez naiz gogoratuko, kontua da, gainera tipa da boiera, no seke, elkarrizketa dauka podcast bat bere bikotearekin, todo el rollo, eta da, Gloria Estefanena lapa! Eta orduan, egizion omenaldi bat, no seke, eta orduan sartu nintzen, link, Gloria Estefanen Instagramean eta Israelgo banderola. Bueno, pues ikonoak gora, ikonoak bera. Ana mena bota al PP. Eski gertatzen da. Bai. Horrelako gauza gertatzen dira. Eta bueno, azken albistea, Nagore Aranburuk jarretzen du izaten Euskal Herriko aktorerik onena. Ah, bale, ondo. Okay. Berri. Osa, urte aldatu bai. Da, baina hori ez da aldatu. Hori ez da aldatu. Gauza honak ez dira aldatzen. Gero ere, eta igual hau Danelen laguntzaz egingo dut hobeto, pixkat hater jartzen zareten ez Gabonekin, edo paso eta baino zei horriko gidoia eginda. Eta... Iru bakarri dira. Bueno, baina bi aldetatik. Ez dago, bi aldetatik ez dago. Hori da gezurra. Bueno, ba, iru eta iru. Hori da, empirikoki zei dia. Vale. Eta egin dut, saiatu naiz nik ere eukidu nuen nire epoka grintxa eta orduan egin dut benga gau, no egitera saiakera bat egiteko zerrenda bat gauza honena, ez? Gabonena. Eta orduan nahiko nuke nik gauza bat esan eta zuek beste gauza bat gehitu. Bakoitzak bat edo lauron artean bat? Lauron artean bat. Bale, dan irrak. Nola gehitu? Pues nik esango dut gauza hon bat eta zuek beste gauza hon bat. Ah, bale. Gabonena, oroar. Adibidez. Arratxalde oso bat karta jolasean pasatzea, mi flipa. Hori xe da. Vale, eski, claro. Beste bat? Baina hori Gabonetatik kanpo ere egin daiteke. Bueno, baina... Gaztainak gratis. Bai. Oporrak. Eta, ez, gratis. Gehitu behar dut. Oporrak, bale. Gratis zeinek. Ematen dut uste, Gazteizen olentzero eskoriatzen ere, bai. Lehen behintzat. Janik egin izan hori bai, fanen bianaz, bai. Eskoriatzen joateko... Aitzaki bat. Aba, behira. Eta gehitu nahi dut karten asuntora nire etxean Gabonak diela egoera bakarra non ondo ikusita dauen dirua apostatia kartetan. Total, guk bost zentimo. Hoixe da, al paso en el seisillo.
Segun zure garaia zein dan, baina Mary Poppins Buscando a Nemo edo Harry Potterren pelikulak ikustea. Hor aurka egon behar naiz, eh? Bai, aurka egon behar naiz. Gabonetan ikusten da El Grinch año 2000. Eta zuzara bereziki fana, eh? Ni, da nire munduko pelikularik gogokoena El Grinch Jim Carreyrena ikusiten da urtero. Ikusten dauen atzo bertan 30ean. Wow. Oso berandu eldu nintzen aurten. Bai, gabonak. Bueno, ahora indique regunera arte bazen ukan denbora. Orduan. Ya noiz mugatzen dira gabonak. Baina urtero da orduan. Beste gauza hon bat esan behar dizugu orduan. Bai. Nahi, alba duzu, eh? Bestera baditzu tain bat. Nik esango nuke kartenarekin dokurritu zait, eukitzea itzeki bat ez geratzeko gaizki, karo, ja adinontan ez, baina kantatzea kaletik, normal. Osa, umeak, neri umean nintzenean, umeen nerabea ezakien doiz, asko gustatzen zitzaien zarautzen mintzat egiten da, oraindik ezakite egiten den, baina gu mintzat egiten genuen, joan, kalezkale, jaiotza batekin, kantatzen eta dirua eskatzen. Ketekuen. Bai, eta joaten zinen tabernetara, jendeari timbrea joaten zenion, ezak izan. Arrunten hori egitea, ba, lentzeroren kabalgataren atzetik abesten, no? Ah, zarautzen egiten genuen gu behintzat, egun oso bat, ba, kuadrilatxo bat. Diru eske, eh? Ez dago bideo ultraviral bat. Bai! Hori da zarautzen, nire bertsoeskolako ume bat, hombre, karo. Hau ez da bertsoari buruzko programa bat. Hori da. Bale, beste gauzaan bat esan horut. A ber, arraizopa. Oso gozua. Baina hori bai. Gabonetatik kanpo ere, eske ez da gabonetakoa. Vale. Baina da tradizionala. Baina gabonetan egiten da hoian. Bale, zure senide zaharrago batek ez dakienean zehazki zea dinduzun, baina gaztea zara, baina ez daki oraindik heldu azarela eta emate dizu paga, pixkat nahi gabe. Bai. De repente bai. 50 pago. Ja, bada ez bada, gaztea bazara ere. Eta zu dituzu 25 urtetazu. No, no, txatxin, bai, porque zure osabak dara matza ja lau patxaran. Claro, ez daki amasei urte dituzun edo 26. Hoixe da. Nik esango dut beste gauzaban bat, eta hau bada gabonetakoa, zuztut, ereziki gabonetan egoten direla, eta dira Ferrero Rocherrak. Esan behar nuen berdin. Lind. Baina lind urte oso handago, Ferrero Rocherrez. Baina honegoan ja bai, osea, otxaian ere badaude. Bai, San Valentinen ere badaude. Urritik? Bai. A ber, salduko dut, udanez. Baina gara da, udanez da gude. Ez, baina uste dut, ez baina uste dut dela propio bestela urtzen delako eta ez delako benetan izan behar de modukoa edo lako modu bat. Bai, eta bai, bai. Nik turroia gustatzen zaiz. Zein da zuen favoritoa? Txutxar, bai. A niria txuri el duro, ez. Neria lehen bai. Ni txiketan gustu dezaten mordo bat, baina gero ez. Ah, bai, Eta esan behar dut, badakitu zein den lint karameluen gauzaik obiena, bomboiena, esan nahi dut. Estanak daude diseinatuta lapurtzeko. Diseinatuta daude. Hori da gabonetako espiritua, da Fatia supermerkatura erostira zure lau mierda. Borobiloiek. Hiru bonboi eskerrik asko BM. Hemen ez gaude, hemen ezer horrelako ezer sustatzeko. No, hau teorian. Bai, ba gaude. Eta hau ez da bertsoi buruzko programa. Lapurtu BM. Bale, ez dakit zer gehiago den ona. Bueno, kooperat. Hori ez urra. No, nik ez dut egiten. Ah, nik ez. Bazkari edo afari batean kaosa askatzeko gaitasuna daukazula jakiteak. Me flipa. Uf, bua, potenzialidade hori, bua. Eta momentu igual horretan bai, igual horretan ez. Eta momentu horretan, konversazioa jartzen bada oso tenso, hasi zeik esaten, kab, nola da? Ator, ator, eta mundu osua igotzen da, bai. Nahi? Nik beste goza omar izango dut, 24 gaueko EITB-ko programan bertsolariak dantza egiten ikustea. Gezurra da, ez dut egiten. Dantza. Dantza, kako txartean. Niko goa daukat, gonbidatzen dauten, gonbidatzeko ni horra, eta izateko izar bat. Esan behar zenuen gonbidatzen dautenean. Bai, gonbidatzen dautenean. Bakit, gonbidatu. Izateko izar bat, derrepente dantzatzeko superrondo nagoelako Sebastian Lizasoren ondoan. Gaina, imaginatu, zaudela besten ator-ator, eh? Zabitia esaten, zirkuan egiten den gala? Claro. Se gala sabitzen zaten, porque das como xei. Ete ben, egiten da beti, gabon gaueko zera bat, eta gombidatzen dute jende randoma. Baina dau zirko karpa baten barruan. Ez dut uste. Gure zirkoaren karpan. Ez dut uste, baina igual bai. Baina igual urte baten bai, beste baten ez, nik uste dut horri dira. Nire ustez ez. Ez que aurten egon nintzen, ez dakit ikustian fijatu zinetan, baina inginun dantza. Eta oso divertikarra izan zen, jende guztia ikusti. Ez zenuten ikusi, hain fielak esa ete, porque zenuten ikusti. Eta izan zen oso graziosua ikustia mundu osoa hola. Karo, eske hori egiten dute, horregatik nahi du joan, derrepente emateko... Entzule entzat, dantza egin dut oso mantxoki. Dantza egiten dugu lagundu. Bai. Zuk esango zenuke rankinean, plan, batetik amarrera zenota jarriko zenioke dantzaldi horrena, zure buruari. Nire buruari amasei. Wow. Oh, igual nahieran bilatuko du. Joan ginen, piztu telebistako cast A, dantzatzera. Piztu telebista programon, hau ez da esan?
Bai, Dan del Pascualen bizitzako gauza random bat. Ados. Nago programoiaren balorazioanekin. Baina fan ginen eta izan ginen talde guztietatik gehien jan eta edan zuena. Eta gehien dantza egin zuena. Baino gehiago. Jateko modukoa ezen presentatu, balorazia. Baina jan ginen, edan ginen eta dantza egin ginen dena proportzinuan. Ba, zuregatik errepresentatua sentitzen aiz orduan. Vale, pues kontatuko izuet azken anekdota bat, mozgoaz e-punto denboraz, ondo? Ai, neukan superilusioa e-punto esateko. Ai, ze ondo, zerion, urte berri hon. Mi esker, ze polita. Ba, baitu, ez dugu egin. Bai, niko, ai. A ber, egin. Bueno, bai. Total, ni etorri naiz ona kontatzera beste anekdota bat hemen Gabonetan Gabonei buruz ari ginela eta pixka bat lehen hartu duzu gai hau, baina ez duzu esakondu eta ordan etorri zait superondo. Dela, nola den queerra izatea edo zure familia normatibo horretan edo jai giro pues tradizional hauetan. Eta niri behin gertatu zitzaidan errege eguneko bazkari batean, hori egiten dugu nire aitaren familiarekin, eta niri tokatzen zait umeen mailan edo gertu, da mai oso handi bat, eta adinez esertzen gara, orduan ninago nahiko, ja nire lehen guzuen seme alaben ondoan. Zaila da beste egoera bat. Eta orduan, eso es, da pixkat zaindu behar dituzu umeak, baina ez ara enteratzen mobida guaietaz, eta bueno, erdibidean pixkat. Eta orduan, nire besoetakoak Martak galdetu zidan, ea benekuen nobioa. Tan. Eta esan zion, esan zeniozun, mutilaguna esaten da. Mutilaguna izaten da. Billie Eilishen fanak baino galduago. Totalmente. Eta orduan, egia erantzun nion, esan nion, ezetz. Porque nire gustatzen zaite galdera egokiak egin dieza, nola da, ditz trinkoa? Ez da trinkoa. Ez da trinkoa, fak. Sizuka. Diezazkidaten, Sizuka Santxeski. Eta, ordan esan nion ezetz, eta orduan beste lehongusu batek galdetu zian. Eta nobia, eta orduan esan, iaia nik atera nuen kanpaia, no? Komo, ling, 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 asmatu ez, eta bai. Eta orduan geratu ziren, ume mai guztia hola, komo, xokeatuta. Eta antxe altxatzen du, ume guztietan gazteenak aurpegia plateretik. Eta esaten du, bosturterekin Ikerrek. Zaukun alpegisa platerian sartuta. Bai, bai, totalmente. Zegoen bere rollora, pues bere azeitunak jaten eta horrela, altxatzen du aurpegi eta esaten du. Nik ere bai daukat nobia bat. Eta orduan, neutralizatu zituen beste ume guztiak, eta ume moko horrek egin zian kriston favorea, porque de repente, o sea, eske bere bitartez normalizatu behar izan zuten bera baino zaharragoak ziren beste ume guztiek. Eta orduan, como egin nuen horrela aliantza bat, rollo Billie Eilish ateratzen en la red carpet armairutik nahi gabe. Eskerrik asko, eskerrik asko, ume. Ja, eta errepente zen normala zen. Oda, eta ordan nik eta bosturteko ume batek, aman komunean daukaguna da, nobia bat daukagula. Eskerrik asko, Iker. Apa, Iker. Urte berri hon, Iker. Nobia ez dela persona bera izango. Espero dugu ez. Aizea, aizea! Urtea ondo azteko, aizea. Honekin esan nahi dudana da, eta sareetan orain Gabonen kontuarekin eta kuirroiokin eta horrela asko esaten den gauza bat da, ez baldin badaukazu, lehen guzu edo lehen guzina kuir ez bitar trans edo gehi edo lesbiana bat, zuzara. Eta hori horrela da. Beraz, ba, bueno. Eskerrik asko, Edurne. Hau, Edurne.